Jauna zuekin, senideok aitor ditzagun umiltasunez gure bekatuak misterio santuak behar bezala ospatu behar izateko. Erruke jauna, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoituz. Jainko jauna, zu bakarrik zera santua, eta zu gabe ez da inor onik. Egizu roke santuaren otoitzez, zure nahia bete dezagula lurrean, gero zure aintza izan dezagun zeruan. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitatez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Galaziarrei, senideok, legearentzat hila nagoni. Legeak hil egin bainau, baina horrela jangoikoarentzat bizi naiz ni. Kristorekin gurutzean josita nago. Bizi naiz ez ni ordea, Kristo bizi da nigan. Oraingo gorputzean bizi naizela, jainkoaren semeagan dudan sinismenetik bizi naiz.
bere bizia niretzat emateraino maitatu bainau. Jaunak esana. Kanta jaunari lur guztia egina daizu haren naia. Zoazte pozik haren gana, gora eta gora ari kanta. Kanta jaunari lur guztia egina daizu haren naia. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aitzazurik jauna. Aldi hartan farisearrek jakin zutenean Jesusek saduzearrak isiberazi zituela, elkarrekin bildu ziren eta beren arteko lege gizon batek azpikeriaz onera galdetu zion: Maixu, zein da legeko agindurik nagusiena? Harek erantzun zion: maita ezazu jauna zure jangoikoa bihotz bihotzez, gogo gogoz, adimen osoz. Hau da agindurik nagusiena eta lehenengoa. Eta bigarrena horren parekoa da: maita ezazu lagun urkoa zure burua bezala. Bi agindu horietan dute oinarri lege osoak eta profetek. Jaunak esana. Berriz ere, aurtengoan hemen elkartu bera, ermitxe honetan, ermitxe ederra, toki politxe, hemen Aranon, eta batez ere, San Roke, nolabait ere hondratzera, eta berari erregutzera. Lehengo Aranoarrek eraiki zuten ermitxe hau horretarako hain zuzen. Pentsatu behar dugu, gizakiak baduela halako premia, nolabait ere, laguntza eskartzekoa momentu askotan. Eta gauz batzuk, eta hoixera, gainera jainkoak nahi duna, batzuk beste hori laguntzeko modua daukagu. Baina bestetan ez, behar dugu, haren eta laguntza handiagoa, zeruko laguntza behar izaten dugu. Horregatik, beti santuak izaten ditugu bitartekari. Hau guk ez diegu santuei zuzenean haiei bakarra eskatzen, baizik eta jangoikoari santuen bidez eskatzen diogu. Eta, esan genezake, kristau devozio historikoan santu bakoitzak eukitzen du bere karisma bezala. Bere, esan genezake, gauza berezik eta berari eskatzeko modua eukitzen dugu. Eta, esate baterako, zerbait egatzen zaigunari, Paduako San Antoniori igual eskatuko diogu laguntza, edo ekaitza dagolarik, Santa Barbari edo olakoak. Eta San Rokeri batez ere eskatu izan zaio laguntza, halako izurriteak, halako epidemiak egoten ziren garaian. Beti hoxe izan da, esan genezake, San Rokeren karisma berezia. Harengana jotzea hoxe eskatuz, osasuna, osasun fisikoa. Batez ere, baina baita ere jakina osasun espirituala ezinbestekoa degula. Eta hoxe da pixkat San Rokeri eskatu izan zaiona. Eta San Rokeren gauza berezi hori hoxe izan du da. Berak, bere bizian, beste santu asko bezala, halako joera berezia eduki zuen, gero bukaerako bertxotan esaten den bezala, pobreekiko eta gaixoekiko. Hau da, Jesusek erakutsi zigun, bere ikasleiala erakutsi zien,
ezinbestekoa dela premian daudenei laguntzen saiatzea. Hori dugu, ezinbestekoa kristauontzako. Kristaua ez daiteke izan indiferentea, ez daiteke izan gogorra, ez daiteke izan hotza besteen premien aurrean. Kristauak behar du Jesusek bezala konpasioa, laguntzeko borondatea lortuko du, ez du lortuko, halko du, ezingo du, baina edozein kasutan kristauak ez dezak eduki halako indiferentziarik. Behar duki Jesusen antzera haragizko bihotz bat, ingurukoen premietaz arduratzen dena, besteengan pentsatzen ohitua dagoena, ez egoista, ez bakarra norberak berea, baizik eta ingurukoek ze premiak dituzten pentsatzea Jesusek egiten zuen bezala, eta besteen sufrimenduaren aurrean halako konpasio hori edukitzea eta laguntzen saiatzea. San Roke eta beste santu asko hortan izan du dira eredu eder. San Roke asko lagundu gaixoei eta behartsuei eta esan genezake gero ere edukizun halako peregrinazioak, erromesaldiak egiten zituen, baita esan genezake hori kontutan izan da mundu hontan hoxe behar digula. Mundu hontan azken finean erromes bezala bai gabiltza, ez gaude hemen betiko. Eta hori gogoan eduki behar dugu beti mundu hontan gaudela. Horregatik, osasun fisikoa eta eskatzea eta oso ongi dago, eta gainera Jesusek hortara gonbidatzen gaitu, berak esaten dugu eskatu eta emango zaizue, zatoztenik gana, nekatu horrenpetu nahi du, eskatu dezagula, beraren gana jo dezagula, konfiantza izan dezagula. Eta guk eskatzeko arazorik izan ez dezagula. Eta nahi du baita ere, ez bakarra gauza materialak edo osasunak eskatzea, baita ere gauza espiritualak, azken finean gure fedeak ikuspegi hori eman nahi bai digu. Eta santuengan hori arkitzen dugu. Ez dela bakarra mundu hontakoa, ez dela bakarra materiala, mundu hontako gauzak bukatzen baitira, pasatzen baitira. Horrek ez du esan nahi, onak ez direnik, zaindu behar ez ditugunik, importanteak ez direnik, jangoikoak emandako opariak direlako. Bizitza, osasuna, ongi egoteko modua edukitzea, hori jangoikoak nahi du eta saia gaitezela modu hortan bizitzen. Baina, ez dugu baztu behar, ez direla beti erekoak. Ez gaudela mundu honetan betiko, ez direla gauza bakarrak. Ez daitezke bizitu bakarra gauza materialetan gure bihotza eta buru belarri jarrita bezala. Ezinbestekoa dugu ere bestelako errealidade horiek gogoan edukitzen. Eta Jesusek askotan hortara gonbidatzen gaitu. Zeruko ondasun horiek nolabait ere baita ere zaintzera. Eta zeruko ondasun horien artean, eta honekin bukatuko dut, ezinbestekoa dugu karidadea, maitasuna. Jesusek esan digu, gizako bati, baso bat ur hotz ematen dionak, maitasunez ez dela sariri gabe edituko. Jesus nahi du ohar gaitezela jangoikoarentzat hori dela altxorra handi bat. Maitasuna, karidadea, edukizko ekintzak, miserikordiazko obrak egitea. Eta hortan San Roke eredu handi bat daukagu. Eskatzen diogu bada bere bitartekaritza, eskatzen diogu eman dezaigula osasuna, eman dezaigula indarra, eta batez ere Jesusen ganako eta lagun urkoaren ganako maitasuna sentitzea eman dezaigula. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, San Roken eskatuko diogu, osasun fisiko eta espirituala izan dezagula gu guztio. Eska dezaiogun jaunari. Ere gogoan hartuko ditugu, iaztik hil direnak, aurrena ipatuko ditut, Juan Manuel Leonet Escudero, Nieves Perurena, Benito Lana, Juan Perurena, Maritxu Oronoz Leonet, Jesus Olaizola Zabala, Mari Carmen Leonet Perurena, Jose Mari Olaizola Zabala, Asirio, Elena Albero, Martin Ansar.
Baita ere, haiekin batera gogoan izango ditugu Miguel Oiarte, Gloria Huizi, Jose Antonio Ansa Huizi familiko hildakoak, Zugarramurdi Zestau familiko hildakoak, Ezkerren Bordako hildakoak, Arrizabalaga familiko hildakoak, Xauxarko hildakoak, Ezkerren Bordakoak, San Jose, Ripa, Belsoko Bordako hildakoak, Jose Ramon Zabala, Jesus Leonet, Foskeneko familiko hildakoak, Elixeneko Bordako hildakoak, Martin Perurena, Lasarte Garmendia familiko hildakoak, Usarralde Mujika familikoak, Zabala Lasarte familiko hildakoak. Denei eskatzen diogu, Jangoiko eskatzen diogu eman dezaiela betiko atsedena. Eska dezaiogun jaunari. Leizun jauna, gure eskaria. Baita ere, bezautan beste eskari batzuk, beste intentzioak ere baditugu, eta horiek gogoan hartuko ditugu. Jose Oiartenak, Agustin Oiarte, Maixuz, Maricruz, Peruna, Manuel Huizi, Maria Jesus Huizi, Mari Carmen Egilior, Peruna Lizeaga familiko, eta Negar eta Etxarri familiko intentzioak ere gogoan izango ditugu. Jangoikoaren eskuetan utziz, San Rokeren bitartez. Eska dezaiogun jaunari. Leizun jauna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotza. Jaunaran dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia eta zuzen,
eta zuzen hori eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu jangoiko al guztidun betireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fede aitormen edarraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argilo erakusten guri zure maitasuna. Zure salbamen asmoa gugan bete dadin, santuen ejemplu edarrak eragiten digu eta hien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, jaungoiko gure jaunonena. Zeru da lurrak goresten dute, goresten zure almena. Osana zuri zeru goietan, osana da goraltena. Bere inkatua orain da beti, gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana da goraltena. Bere inkatua orain da beti, gure gana datorrena. Santu zera barik jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitako hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerra emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kalizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itungarri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz
biziaren ogia eta salbamenaren kalizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu deituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak haritzazu zure aurpegiaren argitan. Bereziki, azken urte honetan hildakoak, Juan Manuel Leonet Escudero, Nieves Perurena, Beito Lana, Juan Perurena, Maritxu Oronoz Leonet, Jesus Oraizola Zabala, Mari Carmen Leonet Perurena, Jose Mari Oraizola Zabala, Basilio, Elena Albero, Martin Ansa, baita ere Miguel Oiarte, Gloria Huizi, Jose Antonio Ansa, Ansa Huizi familiko hildakoak, Zugarra Murriz Estau familiko hildakoak, Ezkerre Mordakoak, Arrizabalaga familikoak, Xauxakoak, Ezkerre Mordakoak, San Jose, Ripa, Beltxoego Bordako hildakoak, Jose Ramon Zabala, Jesus Leonet, Gozkeneko familiko hildakoak, Tereseneko Bordakoak, Martin Perurena, Lasarte Garmendia familiko hildakoak, Usarralde Mujika familikoak, eta Zabala Lasarte familikoak haritzazu zure aurpegiaren argitan, eta gogoan izan, mezantago beste intentzioak ere. Erruki zakizkiguaren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztirun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Erakutxiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santua izan beti zure izena, etor beti zure reinua. Jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea Jesu erregetza, zurea ospe eta indarra, orain eta beti. Jesu
apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman jozu Elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Ega zure espirituarekin. Eman jozue pakea elkarri. Maitasuna bakearekin batera eskeitzeko dator esku ematera. Elkarturik gaudenean jaunaren aurrean beti izan behar dugu kalean. Anaitasun jatorrean esku ematean bihotza senti behar da bakean. Maitasuna bakearekin batera eskeitzeko nator esku ematera. Hona hemen jangoikoaren bildotxauna munduko pekatuak kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, Ona bildotxezpia egiazko gira, zerundik gauzetxia aizko maitea.
dezagun odoi. Roke santuaren egunean hartu dugu sakramentuak jauna santu egin ditzala gure gogo bihotzak. Zure jainkoztasunarekin bat egin gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta veneratuko ditugu San Roken relikiak eta bitartean bere bertsoak eta. Jaunarekin zu beti daukazun eskubide horregati baita San Roken libra gaizazu Amen.